Arratsaldeon, hemen gaude Adarra mendirako bidean, 2024 urteko azken egunean, bihar jende asko, ohikoa denez, jende asko joango da Adarra mendira urte berria ospatzea. Eta etorri gara pankarta hau jartzea. Urumeako mendietan makroeolikorik ez. Gehien bat nahi genuke salatu eta jendeari jakinarazi zenbateko eraikuntza den hau, zenbateko txikiketak egingo dituzten, bidea hemendikan zuten asmoa egiteko, hemendikan Aranoaino, San Miguel Soroaino, 6-7 metro zabalekoa eta kurbatan edo bere biletan ingo litzake, igual 8-10 metroko zabalkera. Horko lurrak bazterrera botako lituzteke, goiti bera, eta gero jakinarazi behar da, eraikuntza hau dela Eozin herritako elizak alako 5 alturako 205 metroko altuerak hartzen du Azpekin. 205 metroko altura daka, base bat dauki, hormigoi pila bat damakina, 30 bider 3 altura eta bider 4 distantzia, izugarrizko hormigoi pila sartuko duteke, eta ahotsa haitzen da, kriston soinua haitzen da, makroa dialago, handila dialago haitzen da, eozin tokitatikan, egiten duten soinua oso tristea da gure menditan, hori jarri nahi izatea. Gehien bat nahi dugu informazioa jenderi eman, eta berak ez dutena, berak bakarrik nahi dute baimena ematea, bera nahi dutena egiteko, eta hain duz, igual argia jertxiko digutela eta ez dakize, baina gehien bat beste herritan pasaden bezala gezurra handiak gaidia esaten, eta gehien bat jendea muizteko eta jende jakin dezala, gero norberak berak aukeratuko du, baina horixe da gehien bat pankarta honek esan nahi duna.